ariketa mota berri honetan eskatzen digute egia taula bat, egitea zirkuito bezala, baina ez Karnoffekin, ez ate logikoekin, baizik eta lau biteko batutzaile honekin. Ikusten duzu sarrerak eta irterak lau direla, eta eskatzen digute zirkuito hau egitea batutzaile batekin. Gauza arraroa, orain artea zirkuitoak diseinatzen Karnoffekin, zirkuitoekin, eta ateratzen direne kombinazioak zirkuitoak egiten du, baina orain batutzaile bat, honek batu egiten ditu bi zenbaki. Nola egin dezakegu honekin? Horrelaxeko egia taula bat, zirkuito bat. Ba, hau ariketa tipikoa da, eta ariketa guzti hauek denak antzera egiten dira. Zehazki, ariketa honetan eskatzen digute, egin zirkuito bat bihurtzen duela. Sarreran sartzen diren aiken kodea, bihurtza BCD naturalera. Ematen digute hemen egia taula, eta BCD aiken hementxe daukagu. Hemen eskuinean, eta naturala hemen. Beraz, hau egia taula izango balitz, hauexek izango dira sarrerak, eta hauek irterak. Bale, guazen pausuz gauzak egiten, ariketa tipiko hau ia nola den orokorrean ikusteko. Hau, erditik kendu dut, esan bezala, hau, orain kenduko dut, eta gauzak argitzen joango naiz poliki-poliki. Osea, egin beharko dugu zirkuito bat, sartzen direla, bai, hemen egingo dut, lau sarrerakoa, txukun hau, egingo dut, lau sarrera, sartzen direla aiken bezala, lau sarrera, eta zirkuito bat egin beharko dugu, bihurtzeko lau sarrera horiek, daudela hemen aiken bezala, iru, bi, bat, 0, eta hemen irteeran, zan behar ditugu, B2, B2, B1, B0, bihurtzen duela. Aiken bitarrera. Hala, zirkuitu bat, beti bezala, hau Karnoffekin egingo genuke, Karnoff hau iru lau Karnoff, zirkuitu hemen sartu eta listo. Baina eskatzen digute hau erabiltzea, hau da, egin beharko dugu zirkuito barruan, hau erabil beharko dugu. Beraz, demagun sarrerak hemen ditugula, lau sarrera horiek hemen ipiniko ditut. Venga, A2, A2, A1, zuzenago, A0, hemen txe. Eta ja nola kontaktatzen ditugun hauek onutza, eta hemen irteeran izateko zenbakia bitarrean. B2, B2, B1, eta B0. Hau da, zer egin behar dugu zirkuito potolo honetan? Igual, jarriko du zirkuito? Ez, ikusiko duzu. Hau egin nola konektatu, egiteko bihurketa hau. Ariketa tipikoa, batutzaileekin eskatzen baldin badegu egia taula bat. Egitea, bilatu beharko dugu erlazioa, sarrerak eta irteren artekoak izan behar dira, batuketa bat. Hori da lehendabiziko trukoa. Hori egin aurretik, egia taula niri gustatzen zait ondo idaztea. Eta begiratzazu, hemen sarrerak hauexek dira, eta hemen egia taula betzela formatu ez daukagu. Hemen kombinazio batzuk falta dira, niri gustatzen zait denak izatea. Orduen egia taula ondo idatzi behar du. Jarri behar ditut hauek sarrera bezala ezkerrean, hauek irtea eskuinean, falta diren kombinazio guztiak jarriko ditut, egia taula oso egin behar dut. Eta, orduen, lau sarrerako egia taula bat egingo nuke, hemen bertan, adibidez. Ikusten da. Hauek idatzi. Hemen sarrerak dira aiken, zenbakia, aiken kodea, A2, A2, A1, A0, izango zen, egia taula berdina, baina ondo idatzi, eta eta hemen irteerak dira B2, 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 B1, B0. B2, argiago, Eta osoa bete behar dut. Ia, marra hauek ere laguntzeko jarriko ditut. Tazkenekoak ere. Venga, hau zen. Orduan begira. 0, 0, 0, 0 baldin bada sarrera aiken, irtera berdina. Zeren ikusten baduzue, 0-tik laura, hauek jarraian daude, 0-tik laurak zenbaki berdinak dira. Aiken eta BCD normala. 0, 0, bat, berdina, 0, 0, bat, 0, bia ere bai, 0, 0, bat, bat ere bai, ikusten duzu, 0, 0, bat, bat, lau arte. 0, bat, 0, 0, bitarra berdina da. Aiken eta bitarra berdinak dira. Begiratzazue, aiken, lautik amaikara, zortzi gehi bi amar amaikera, lautik amaikera, nutza edo,
Barkatu? Bai, honutzaino, ez ditu kombinaziorik, hauek ez dira aiken, beraz, hauek isak bezala jarriko ditut. Lautik, amaikera dela, bat, 0, bat, honutzaino. Hauek denak, isak dira, zeren sarrera bezala, aiken bezala hauek ez dira baliagarria kombinazio hauek. Horlaxe banabil, egia taula osoa, ondo egiten. Molaxe. Eta zer gertatzen da, hemendik aurrera. Bat, 0, bat, 0, bat, hoi zer da? Hoi da, bosta, BCD normalean. 0, bat, 0, bat. Urrengoa, bat, 0, 0, bat, 0 da, 0 da, 6a, 0, bat, 0. 0, bat, 0. Eta horrela jarretu behar du, 0, bat, zazpi, bezala, zortzi eta bederatzi. Hauxe da, egia taula hau, horrela ordenatuta, kombinazio guztia jarri da, eta isak hemen. Hemen txe, karnof egingo bagenitu lau karnof, zirkuta, hemen dedikatera ezakegu zirkuta. Baina horrela ez dugu egin behar. Eskatzen badugu, batutzaile batekin, hau egitea, egin beharko duguna da, bueno, gauzak ondo txukundu horrela gauzak argi ikusteko, eta hori behilatu beharko duguna, da, sarrera eta irteen arteko batuk eta erlazio bat. Orduen, joan beharko ikusten kombinazio hauek eta hauen arteko bitar balioen batuk eta erlazioa, eta ikusi zer nolakoak biren, adibidez. 0a eta 0a. Hemen bihurketarik ez dago, hemen batutketa bezala egin duguna 0a, 0an bihurtzeko da 0 gehitu, 0 batu markatu, batetik batera hemen batu dugu 0. Bitik bira ere bai, hemen 0. Berdinak direnez, batuk eta ikuspegitik bagabita 0 batzen, laua ere bai, hemen 0 batu dugu multzo hauetan. Hemen ez dugu zer ez egin beharko, eta hemen begiratzazue. Hemen, sarrera baldima da, hau da, aiken bezala da bost, baina hau bitarra izango balitz, edo egia taula honetan, honen pisua izango zen 8 gehi 2, 10, 11. Eta bere balioa da, bost. Hau da, 11 hemen eta bost hemen. Batuk eta ikuspegitik 11 hori, bostean bihurtzeko zer egin digu? -6 batu. Edo 6 kendu. Hemen, 8 gehi lau, 12. Eta hau da, 6. Hau da, 12tik 6ra, -6. 13tik zazpira, -6. Amalautik zortzira ere -6 eta 15tik bederatzira -6. Hau da egin beharko duguna, horlaxeko galdera bat egiten dugunean. Batuk eta erlazioa bilatu egia taulan. Hau da, sarrera baldin badago multzo honetan, egin beharko diogu 0 batu. Eta sarrera baldin badago multzo honetan, gehitu beharko digu -6. Bale, hoxe da gauza lehendabiziko urraz garrantzitsuena. Eta 0 edo -6 batutzeko hortarako erabili behar dugu gure batutzailea. Baina hau nola egin beharko dugu? Bueno, zertan ari gara, begira. Sarrerari batu beharko digu edo 0 edo 6. Orduen, sarrerak hemen daudenez, erabili behar du batutzailea hau, sarrera hori batutzeko edo 0 edo 6 hemen. Orduen, konektatu behar ditu sarrerak onutza, eta hemen jarri behar dut edo 0 edo -6. Bal, orduen, guazen da biziko urratxa egitea. Bai, igual txuku dago horrela xe. Hemen. Ba, hemen txe, venga bai. Naiko txukuna horrela xe, doa? Ba, honutza. Eta A0 itxoin, hemen jartzen ditut, airu, alau, bera, ez. Normalean, hau jartzen dut airu, abi, abat, orduen airu honutza, eta A0 bestera, gurutzatu beharko dira. Venga, jarriko ditut. Hau alderantziz. Airu hemen azpian. Hemen airu, hemen abi. Abi, abat eta A0. Eta horrein bai. Guretatuko ditut A0. Honutza. Gustatzen zait beti mantentzea estruktura berdina. A0, abi. Haxen, eta azkenekoa. Eta airu. Bale, konektatu ditut. Airu, abi, abat eta A0 hemen batutzailearen sarrera hemen txedukau. Eta hemen beharko duguna da, sarrera hau baldin badago kombinazio hauetan, multzo honetan 0 gehitu.
egin beharko dugu, edo 0 batu, markatu, edo kombinazio hauek hemen baldin badau, multzo honetan, -6 batu. Eta hau da, oraintxe, arazoa, nola egin dezakegu hori. Bale, egin behar dugu lehen da biziko gauza zein izan behar da? Ez dakit, hau da, hemen egin beharko duguna da, hause. Zenbakia, sarrerako zenbakia. A zenbakia. Baldin badago, if, hau baldin bada multzo bat, lehen da biziko multzoa, hau bigarren multzoa, if, lehen da biziko multzoan baldin badago, orduan batu beharko dugu hemen 0. Jarri beharko dugu hemen 0, 0, 0, 0. Bere zenbakien, B3, B2, B1, B0, jarri beharko dugu. Aldiz, A zenbakia. Baldin badago, bigarren multzoan, jarri beharko dugu hemen -6. Bale, -6 kalkulatu beharko dugu ere bai, -6, ja zenbat den -6, hau azkarra egingo du. Ja, adibidez, bigarren osagarriera, komplementoa doz, edo, bigarren osagarrieran, erabili behar dugu, 6 zenbakia bihurtzeko negatibora, eta gero batu egin behar dugu. Orduen, bigarren osagarrieran, -6 kalkulatzen da horrela. Lehen da bizi jartzen dugu 6, 0, bat, 0, lau gehi bi da 6, gero alderantzten dugu, hau da 6, gero alderantztu, bat, 0, 0, bat, alderantztu, eta gero bat gehitu beharko diogu. Gehi bat, eta bat eratzen da, bat gehi bat, 0. Eramana bat, bat. Hau da 0 eta hau da bat. Hau da -6 bigarren osagarrieran. Vale? Bat, 0, bat, 0. Orduan, batutzeko -6, hemen jarri beharko genuke, bat, 0, bat, 0. Hau da, egin beharko duguna. Zirkuito horretan. Edo, atal honetan. Begiratzazue, hau izan beharko da hemen, edo hau izan beharko da hemen. Eta honek, zen antza hartzen dizue. Hau da, kontrolariketa bat bezala, nola jakin dezakegu, nola kontrolatu dezakegu. Sarrera egotea hemen edo hemen. Egin behar duguna da, kontrol bat sortu behar dugu. Kontrol Z, kontrol bat, hemen jarri dut. Kontrol bat. Eta kontrol bat denean 0 adibidez, esan behar dugu, zenbaki hau multzo honetan dagoela. Eta kontrol baldin bada bat, esan behar dugu, zenbaki hau multzo honetan dagoela. Eta gero erabili behar dugu hau, kontrolariketa bat egiteko, hau bihurtzeko hontan. Ados, kenduko ditut hauek, eta jarriko ditut eskuinerago, lekua izateko. Hemen, edo 0 gitu, edo -6, hau nola egin. Eta hortan gabitza. Eta nola egin, hau nola jakin, sarrera hau hemen dagoen, edo hemen. Guk ikusten dugu. Baina nola egin hori digitalki? Egin behar duguna da, beste irtera bat sortu behar dugu hemen, bere zirkuitoa egin behar dugu, eta hori erabili behar dugu kontrol bezala, hemen hau diseinatzeko, beste azkeneko zirkuito hau diseinatzeko. Hau da, behar dugu hemen zirkuito bat, ulertzen dan, behar dugu hemen zirkuito bat, sartzen zaizkiola gure lau sarrerak, gure lau zenbaki hauek, zen behar du jakitea zenbaki hauek dauden. Hauxe ez, hemengoa da. Eta azkeneko hau. Kondo ez? Hau ise puntu hau hemen, hau hemen, hau hemen, hau hemen, beste horiek ez. Horren, hartzen du A zenbakia, A0, A1, A2, A3, eta behar dugu hemen ateratzea zerbait esaten duela. 0, hau dagoenean multzo honetan, eta bat, hau dagoenean hemen. Hori izango zen, Karnoff normal bat. Hemen gure egia taulan jartzen baldin badegu beste irtera bat, hemen jarriko dut. Hemen ze irtera. Ematen duela adibidez, sarrera baldin badago hemen, honek eman beharko du 0, 0, 0, eta 0. Baldin badago hemen, eman beharko zuen bat, eta bat. Eta bitartean, hauek isak izango ziren, ziren sarrerak ez dira inoiz egon behar kombinazio hauetan. Beraz, hau egiten badegu, zirkuitotxo hau egiten badegu, Karnoff batekin, lortu dezakegu kontrol bat esaten digula. 0 denean hemen dagoela, eta bat denean hemen dagoela. Hitzekin horren intuitibo eta arraxe ikusten duguna, hemen digitalki horrela izango zen. Eta gero erabili behar dugu hau lortzeko, honen arabera, edo 0, edo -6. Egin dezagun orain orduen Karnoff hau. Ekarri behar dute Karnoff.
Eta nun jarri dut, hemen azpian, ikusten da, ikusten da, ez dut ezabatzen. Venga, edo hemen, argiago, venga. Eta hemen irteera izan bera, nahi dugu ze kalkulatzea, sarrerako zenbakien guzti horien arabera. Jakiteko zen multzotan dagoen gure sarrera. Bale, orduen, lau 0. 0, 0, 0, 0. Gero 0 eta lau isa. 0 eta hiru isa barkatu. Gero isa bat, isa bat, zengo eta gezkenuko bat. Bat, eta bat. Hau da, ze irteeran karnofa, eta hemen egiten baditugu multzoak eta bar, oso simplea geratu berzaigu begiratzen zuen. Batak guztiak biltzeko, isa hauek erabilita, geratu berzaigu zirkuitoa A3 bezala. Bai ba, hau da, ze da berdin A3, ze zirkuito simplea. Hau egia taulan ikusi dezakegu, begiratzen zuen. Sarrera multzo honetan A3 da 0 orratu guztian, eta multzo honetan da bat. Beraz, A3 erabiltzen baldin badegu ezberdintzeko, nahikoa izango zen. Ia ez dugu behar zirkuiturik. Orduen hau oso simplea geratu berzaigu. Hau geratu berzigu, horrelaxe, esan zirkuitorik beharko. Horrelaxe geratu berzigu. Vale, oso simplea. Ia ezabatu dezaket hau. Utziko dut, beste ariketa batzutan hau konplexuago sortu daiteke, ate logiko batzuk behar izan ezkero. Vale, eta horrein, badaukagu hemen, 0 denean hau behar dugu batutzea, eta bat denean -6. Vale, eta hau da, bigarren zirkuito honen, hemen behar dugun bigarren zirkuito honen egia taula, hau izan behar da. Honen egia taula, hau izan behar da, z denean 0 behar dugu hau, eta bat denean bat. Eta hemen ditugu lau irtera, B3, B2, B1, B0, hau, eta hau, eta hemendik zuzenean ikusi dezakegu hau zirkuito hau zein den, begiratzen zuen, B3, z denean 0, B3 da 0, eta bat denean da bat. Hau da, B3 da z, zuzenean. B2 da 0, ratu guztian. B1 da 0 bat z, berdin z, eta B0 da 0. Vale, beste kasu batzutan, konplexuago sortu daiteke, baina ideia hausia izango zen. Orduan, B3 da z, konektatzen badugu B3 zera, listo. B2 konektatzen badugu zerora, listo. B1 konektatzen badugu zera, listo. Eta hau zerora, listo. Begiratzen zuen, hau denean 0, hemen izan behar dugu 0, 0, 0, 0. Hau denean 0, esan nahi du, hau multzo honetan dagoela. Eta hau denean bat, hemen izan behar dugu, bat 0, dala, -6. Eta hau izan behar da bat, zenbaki hau multzo honetan dagoenean. Beraz, listo. Hemen irteeran izan behar ditugun irtera bitarrak. B3, B2, B1 eta B0. Beraz, zirkuito osoa hemen marraztu duguna izango zen, hau dena almutzaino, hau horrelaxe, hau, eraman hau, zerora utzi beharko dugu, ez batutzeko bat gehiago, eta horrelaxe. Hau da, zirkuito askatzen ari diguten zirkuito hau osoa, batutzaile bat erabilita, eta ate logikorik erabili gabe. Hauek mantendu behar dut ideia ikusteko zein den, behar dugu zirkuito bat jakiteko non gauden. Gero behar dugu kontrol zirkuito bat, honen arabera, batutzeko edo zenbaki bat, edo besteka bat. Kasu honetan horrelaxe ere atera dira, 0 eta -6. Nahiko simplea, hauko zirkuito. Beste adibide batzuk egingo ditugu eta sortuko dira beste ate batzuk. Vale, urrengo ere horrelaxe egingo dut. Aurrera!